Nik uste behan pilotak bote gehiagikoak dira frontonotako, etzaizki gustatu, baina gurek etzaizki bate gustatu, ez da. Esan enpresan partetik, ez dakit zeatik izan duen, ez? Materiala txapelketa guztin hona auki du, eta holako partidu importante baten gure pilotak etxarrak izan du, ez? Eta esan etzaigu bate gustatu materiala. Ozenago bai, argiago ez dago esaterik. Asegartzeko entzat, eragina izan dute materialaren kontura Errioxarrek egindako kritikak. Gaurko materiala behana behintzat bote handikoa da eta netzat gehiagikoa da, ez? Eta bueno, behak azkeneko partidutan asko kexatu di eta nik uste eragina eduki dola. Aurrekoetan ez bezala, Errioxarrek ez dute iritzirik azaldu nahi izan. Lo que han dicho ellos pues bien dicho está y nada, sin problemas. Ilela bizikoa da larunbateko txapelunentzat irabazi eta Xala eta Barriolaren garaipena behar dute sailkatzeko. Eskua osatuta, beroitz txapelketara itzuliko da. Prekauzioz utzi nuen partidu eta orain ondo daukat eta jolasteko ondo. Giro aparta espero da larunbatean Labriten Nafar eta Errioxarren arteko final handia ikusteko. Euskal Telebistaren lehen kateak zuzenean eskainiko dizue partidua.